Haupa, hasi berria zara lan munduan sartzeko bideo horretan, gaur ezinbesteko pauso bati buruz hitz egingo dugu. Zure praktiketarako giltzarria den horri buruz. Gizarte segurantzako zenbakia. Goaz zenba. Praktikak hasteko puntuan zaude, ezta? Adi, ze orain arte eskatzen ez zen baldintza barri bat dago jokoan. Baina lasai ez larritu. Hemen gaude dena azaltzeko, pausos pauso, komplikaziorik gabe. Ondo, goazen arira. Eta ez pentsa hau paperkontu aspergarri bat denik, Askoz gehiago da. Esan dezakebu zure ibilbide profesionaleren lehen harrian jartzea bezalakoa dela. Hau da jakin beharreko garrantzitsuena, oinarrizkoa. Lanbide heziketako ikaslea bazara, ezinbestekoa da gizarte segurantzan afiliatuta egotea. Ez dago ihesbiderik, denontzat da derrigorezkoa. Pentsa ezazu zure praktiketako atea irekiko duen giltza dela. Baina zergatik da hain garrantzitsua hau zuretzat? Beno, ez da tramite bat bakarrik, abantai oso argiak ditu. Hasteko eta potoloa da, zure etorkizuneko pentsiorako kotitzatzen hasten zara. Bai, ondo entzun duzu, dagoeneko. Gainera, praktikaten bazaude, babestuta zaude dozein gaixotasun edo istriputatik. Eta honena, praktikateko egun bakoitzak, adi, 1,6 bekun kotitzatu bezala balio du. Negozio borobila, ezta? Ondo. Goazen orain askotan nahasmena sortzen duen puntu batera. Afiliazioa, alta, zer da zer. Lasai, oso erraza da bereiztea. Eta ikusiko duzue, zuek lehenengoaz bakarrik arduratu behar duzuela. Begira, oso simplea da. Pentsazazu afiliazioa gizarte segurantzako klubean sartzea bezalakoa dela. Behin bakarrik egiten buzu bizitzan. Eta kito, hori da zuri dagokizuna, praktikak hasi baino lehen. Alta, aldiz, enpresaren kontua da. Beraiek arduratuko dira zure praktiketarako erregistratzeaz. Beraz, zure kezka bakarra afiliazioa. Eta afiliazio hori egiten duzunean, zer lortzen duzu? Zure NUSa, hau da gizarte segurantzako erabiltzaile zenbakia. Izena luzea da badakit, baina jera zaitez NUS ziglekin zurenan profesionala bezalakoa da. Zenbaki hori zurekin joango da lan bizitza osoan. Beraz helburua NUS hori lortzea da, hori da gakoa. Primeran, orain arte teoria, ezta? Bagoazen orain praktikara, mamira. Nola lortzen da zenbaki magiko hori? Lasai, hemen daukazue gida simple bat, pausos pauso, galdu ez zaitezten. Hasiera oso erraza da. Lehenik eta behin, joan inporta ez deitzen den webgunera. Bertan zaudenean identifikatu egin beharko duzu. Bi aukera dituzu. Klabe sistema erabiliz edo askoz errazago. Mugikorrera iritsiko zaizun SMS batekin. Behin berruan, sistemak esango dizu zein den zure egoera. 3 aukera posible daude. Orduan, zer gertatzen da saioa aztentu zuenean? Nolabait esateko bidegurutze batera iritziko zara. 3 bide posible daude. Ikus dezagun zein izan daiteken zure kasua eta zer egin behar den bakoitzean. Goazen lehenengo aukerarekin, denetan onena. Agian noizbait lan txikiren bat egin duzulako edo kontua da dena ondo daukazula jada. Kasu horretan, zorionak, ia amaitu duzu. Zure kasua hau bada, 5 minutuko kontua da. Zure datu personalak atalera sartu eta egiaztatu dena ondo dagoela. Zure mugikorra, zure email pertsonala, helbidea, dena ondo badago, deskargatu ziurtagiria PDF-an. Eta listo, hori zure tutoreari bidali eta kito, praktikak hasteko prest. Orain, bigarren egoera. Hau ere oso ohikoana, Kasu honetan, bide erdian zaude. Baina zanimo, oso gutxi falta zaizu helburua lortzeko, pauso txiki bat baino ez. Zer gertatzen da hemen? Begira, NUS zenbakia badaukazu, baina arazoa da, gizarte segurantzak ez daukala zure telefono zenbakia registratuta. Eta hori gabe, ezin dizute SMS-a bidali dena iazteteko. Baina lasai, konponbide erraza du. Nola konpondu hau? Aukera batzuk dituzu. Klabe sistema badaukazu, horrekin sartu eta zure datuak eguneratu ditzakezu. Ez daukazula? Ez da arazorik. Online formulario bat bete dezakezu telefona emateko. Edo, bestela, 9-3-50 eta 98 telefonora deitu eta laguntza eskatu. Eta azken aukera, gizarte segurtantzako bulego batera joan, hitzordurik gabe eta bertan konpondu. Eta 3. eta azken egoera, NUS zenbakirik ez duzuen ontzat. Inoiz afiliatuta egon ez zareten ontzat alegia. Lasai, hau da zure abiapuntua, zure ibilbide profesionalaren 0 kilometroa. Goazen zenbaki hori eskatzera. Beraz, NUSik ez baduzu,
eskatu egin behar duzu. Hemen ere, hainbat bide daude. Internet bidez egin dezakezu formulario bat betez. Edo telefonoz deitu eta beraiek gidatuko zaituzte prozesuan. Edo noski, beti daukazu bulego batera joateko aukera eta aurrez aurre egiteko. Orain, adi denok, bereziki 18 urtetik beherakoak bazarete. Zuentzat eta zuen guraso edo tutorentzat atalau funtseskoa da. Mesua oso argia eta zuzena da. Adingabia bazara ezin duzu prozesu hau bakarrik egin. Zure amaren, aitaren edo legezko tutorearen baimena eta laguntza behar dituzu. Derrigorrezkoa da, ezin da beste modu batera egin. Orduan, gurasoek edo tutoek ze eduki behar dute eskura. Beraien nana edo aiza. Zuekin duten harremana frogatzen duen agiri bat, familia liburuak balio du adibidez, eta oso garrantzitsua, zuen telefono eta e-mail pertsonala ikaslearena. Izan ere, gizarte segurantza zurekin jarriko da harremanetan, ez beraiekin. Ondo, ia amaieran gaude. Egin dezagun laburpen azkar bat. Hasi baino lehen, zer behar duzu maila gainean. Ikusiko duzu oso gauza sinpleak dira, seguru dena prest daukazula da. 3 gauza besterik ez. Zurenan edo aiz indarrean noski, zure mugikorra bateriarekin mesedez, eta zure e-mail personala. Eta azpimarratzen dut, personala, ez ikastetxekoa, komunikazio garrantzituak jasoko dituzu eta zurentzat izan behar dira. 3 gauza hauekin, aurrera! Ondo, informazio guztia daukazu, orain galdera bakarra lago airean. Eta orain, zer? Zein da zure lehenengo pauso? Erantzuna oso erraza da. Sartu Inporta SS ataren, orain. Ez utzi biharko gaur egin dezakezuna. Gogoratu, hau ez da tramite aspergarri bat. Zure etorkizun profesionalaren lehen atea irekitzea da. Beraz, hartu kontrola eta ekin bideari. Zorte on.